Ura eukitzea eskubidea dela eta ezin dela saldu jakinarazi dute EH Bildutik. Beraz, PNV-ek, EAJ-PNV-ek, ura negozio bihurtu duela adierazi dute EH Bildutik. Bilbao Bizkaia Ur Patzuergoan sartzean, EAJ-PNV-ek uraren zerbitzua negozio bihurtu duela adierazi dute, eta horren zergatia zein den azaldu dute. Bilbao Bizkaia Ur Patzuergoan urarekin enpresa pribatuek negozio egiten dutela eta diru publikoaren 60% baino gehiago eskuratzen dutela. Integrazio honekin EAJak herritarren 169.336.940 eurotako ondasunak enpresa pribatuen eskuetan utzi dituela salatu dute. Lehen Busturialdeko Ur Patzuergoak bere beharrak kubritzeko eskualdeko enpresetan 600.000 euroko inbertsioak egiten zuten eta orain diru hori multinazionaletan gastako dela azaldu dute, onartezina dela jakinaraziz. Busturialdeko Ur Patzuergoarekin, Busturialdean egoten zen ura edaten zutela jakinarazi dute, baina orain Bilbao Bizkaia Ur Patzuergoarekin Gasteiztik Zadorratik ponpatuko dutela. Ur horrek kostu bat daukala diote, baita azpiegitura, mantenua eta energiaren kostua ere. Eta hori nork ordainduko duela galdetzen dute, herritarrek, hain zuzen ere euren fakturetan EH Bilduren arabera. Fakturak 100 handi batean garestituz. Azken aldian, eskualdean ur defizita dagoela diote, eta BBVAk hartutako neurrietako bat, ura Bermeora barkuetan ekartzea dela azpimarratu dute. Barku kimiko batean ur edangarria ekarriko dutela 1,8 milioi eurorekin. Beraz horrek kostu ekonomiko handia suposatzen duela adierazi dute EH Bildutik. Eta 2026 urterako Zadorratik ura ekartzeko tuberia bat egingo dutela ere diote 16 milioi euro gastatuz. Beraz ikusten da, helburua ez dela uraren arazoa benetan konpontzea, baizik eta urarekin negozioa egitea. Hala esan dute EH Bildutik behintzat, ur defizita aspalditik datorrela diote eta urteetan hainbat neurri hartu direla euren herritarren osasuna eta segurtasuna kontuan hartuz. Beraz, EH Bildutik uraren kudaketa publikorako eredu bat eskatzen dutela diote, irabazi asmorik bakoa eta ikuspegi sozioekologikotik herritarrek interes orokorreko zerbitzu gisa dauzkaten eskubideak errespetatuko dituena. EH Bilduren alternatiba, ordea, urrengoa da. Oizeko tuberia berriztea, bigarrenik baso ustiaketan, hirugarrenik Labega industriaguneko potsua erabiltzea, laugarrenik turismo eredua birplantatzea, bosgarrenik ekoberrikuntzako neurriak martxan ipintzea, seigarrena ingurumen hezkuntza indartzea, zazpigarrena euren biosferan jasangarritasun laborategia indartzea, eta zazpigarrena euren biosferan jasangarritasun laborategia indartzea. Beraz, alternatibak badaudela adierazi dute eta era jasangarrian lortu al dela adierazi dute EH Bildutek. Uraren kudeaketa bertokoa, kilometro zerokoa eta modu publikoan kudeatu behar dela azpimarratu dute EH Bildutek. EAJ-PNV-ren itxikeriagatik eta ura negozio bihurtzeagatik Busturialdeko herritarrak kaltetuak direla jakinaraziz bukatu dute EH Bildukoek.